Bermioko udaletik, abuztu honetarako, autobus zerbitzu eta bizita gidatuek eskainiko doguz Gaztelugatxera. Zerbitzu hau, abuztuen batetik 27 bitartien martxan egongo da, igande eta jai egunetan izan ezik. Zerbitzu hau oso garrantzitsu edala uste dugu Bermiorentzat, batez be 3 helburu garbi betetzen dauzelakon. Alde batetik, garraio publikoa sustatzen dau eta horrela ibilgailu partikularrak Gaztelugatxe ingurutik aldentzea lortu nahi dugu. Bigarren helburue, bizitarizek herrire erakartzie. Trenez, autobusez, zein euren autuegaz Bermiora datozen bizitarizek, Gaztelugatxe bizitatzeaz gain, Bermiok daukazan beste hainbat altxor ezagutzeko aukeriebe izango dauie. Eta hirugarren helburue, Gaztelugatxeren balio natural eta historikoa bizitariei ezagutzera emotea. Bizita gidatuek Bermiotarron sinismen, erritu eta ohiturak zabalduko deutxiez bizitariei. Geuren hortasuna, beti be, balizuen jarriz. Autobusek Lamerako parkeko geltokitik atara eta Itxasganeko parkinetik pasatu ostean Gaztelugatxerantz abiatuko diez. Irteerak 10 erdizetan eta 12 erdizetan izango diez, egunien 2, beraz. Bizitaren iraupena guztire 2 ordu terdikue izango da. Persizu hori dagokizonez, helduek 7 euro ordaindu beharko dabe, 6 eta 12 urte bitarteko gazteek 2,5 euro, eta 6 urtetik berakuek ez daugie ordaindu beharrik eukiko. Hori bai, heldu bakotzeko 6 urtetik berako umebi bakarrik doain junal izango diez. Sarrerak online bidez erosial izango diez, turismo bulegoko webgunien, eta sarrera honeekaz oso importantie joan etorriko garrailu okingu Gaztelugatxera sartzeko tiketa B inkluitu egongo da eta bizita gidatua eskuratu ahal izango diez. Oso importantie markagoten puntue, tiketa B inkluite egongo dela, ze udien arazuek egoten diez tiketak lortzeko, beteta egoten da, eta zerbitzu honegaz tiket horrepe garantize eitzen diez. Itxasgane aparkalekure kotxez heltzen diren bizitarizek, Urdaibaiko patronatuaren laguntzari esker, informazio puntu bat izango dabe bertan 10-tatik ordu bat atara. Zelan ez, gure turismo buleguen be, informazio guztize eskainiko da astelenetik larun batera 10-tatik 5 erdizetara, zazpiretara, hartzaldeko zazpiretara parkatu, eta igandietan 10-tatik 5etara. Beraz, bizitarizek anime gure duguz, Gaztelugatxera joateko garraio eta bizita gidatu zerbitzu hau erabiltzera. Bat, Gaztelugatxen hain ugarizek dizen aparkamendu arazuek ekidituko dauz. 2, gure ondarea zaintzaren aldeko apustu egingo dau. Eta gainera, Gaztelugatxek daukan balizo historikue ezagutzeko aukeriebe izango dau. Bizitatik bueltan, Bermiotaz gozatzea aholkatzen dugu udaletik. Beste barik, hemen dekogu turismo teknikarize eta berak emongo dauz zehaztasun tekniko batzun barri. Kepak ondo azaldu moduen, hau izango da proba piloto bat. Inoiz ez dugu onelako zerbitzu bat eskaini, eta gura duguna da ikusi, jentik zelen erantzuten dauen onelako zerbitzu batera, itzen dagoena errestu, San Juanera duzen flujuek Bermioratzeko bebai. Hemen San Juanera jutiek, bai eskatuten dozkuna da, argitzitziek, kasu konkretu honetan, errezerbak egiten dizen momentuen, gitzienezko batzeko kontutan euki behar dauela bizitarizek. Batetita, ibilbide honek alegin fiziko bat eskatzen dauela, eta orduen, nonokadako onzozelako osasun arazoren bat lotute dauena bizotzekugaz, edo birikizekaz, edo mobilidadeko kontuekaz, hau ez dela bizita bat egiteko modokue. Esan duten moduen, alegin fiziko bat eskatzen dauen bizita bat alabakon.
Gero, bestalde batetik, oinez hasten gari zeniko, Norbizarretatik Gaztelugatzerantz, betiko aholkuek, ez da, kremi emon behar dabila gentiek, eta bebai, komenigarriz dela, urerutie, hidratata egoteko. Batez be kontutan izan da, begun honetan dako une beropilue. Gero zelanez, ibiltzeko, oinetako egokizek erun behar diez, ze askotan ikusten dugu San Juan inguruen, jenti ez dela zuten preparata tokaten da moduen bertara. Eta gero, autobuse erabiliko dugulez bertaratzeko gauzabi derrigortzen dira bizita hoitzerakoen. Batetik eta animalirik ezin dela eruen, Gaztelugatzeko ingurure alda animalizek eruen beti lotute badauzen. Bai gu, bizita autobus ezazten dugulez, borduen ezin zen animalizerik eruen, eta bestalde batetik derrigorrezku da autobusen maskari erutie. Dinote hau, kontutan aukitzeko, erreserba egiteko orduen. Naiz eta erreserbatan, hau agertuten dauntzeke komenta duten dana. Eta gero, hasieraman izan dugu moduen, hau froga pilotu bata, eta orduen bizita guztize oso pertsonalizatu izango da, erabiliko dugulakoan beti gida laguntzaileen irudi hori, gure dugulakoan da, jentik okitzi aldenik eta informazio biena Gaztelugatzari buruz, eta ez izatik gauza bat, dana guztiz digitala edo horrelakoren bat, bestalde batetik froga pilotu bat danenien guri interesaten dozkuna da informazio jasotie bizitarizen gandik. Eta horregaitzik, hemen bizita honetan, egingo dana da, inkestak etzakitzeko, zelan entradizen, zelan ez, zeintzen euren espektatibek bete badizen edo ez, eta hori dana. Eta orduen, hori da, egongo dan, zelan lortuko dugun geupe informazioe, etorkizunerako, zerbitzu hau finkatuteko eta ikusteko, zelan aldan martxan imini. Bizita bakotzen 50 pertsona aldiz zuen, eta gero zuke sarreak erosten dozuniko, da gehizen eskue, erreserba bakotzagaz 10 pertsona. Itzen baduzun erreserba bi, amabi basari zen, betzen zu erreserba bat 10 eta besta bat biku edo zer da. Berak sistemik itzitzen dauna da, 10 pertsona asko egin eskue izatie. Autobuse da, 50 pertsonako bidei bakotzen, orduan da, 100 pertsona egunien, eta guztire, 2003 plaza daku. Gero hori banatuko da, umiek, ez umiek, edo zer da. Moduen, ikuskustaz lan funtzionatzen dauen ontxeke abustuen, eta horren emaitzan arabera, gero datorren urtera begire, azte santutik hasitxe, eta uda guztire zabaltzeko asmuegaz jaizoten da ekimen hau edo zerbitzu hau. Hau da, zerbitzu konzentratu bet, pakete bat, produktu bat, da nahitzen dagoena, bai. Orain arte okitzu zan gendun, ermitzen bertan informazio puntu bat, segituko da hona egoten bizitzekaz lotute, orain itzen dana da, tiketan gestinu bez hartunde dau, ze tiketak doan indiaz, gestinue gukitzen dugu, bestalde batetik, bebai, dago autobuse, eta gero dau gidari bet, hasten dana, zu autobusera, izeten zan momentotik, hori dau, histori bet kontaten hasiko dana. Eta histori hori, depende autobuse zelekotan dauen, gidariz ezungo da, egokitzuten historize dauzen punture. Eta orduen, batez be, arantzen zuzeniko, gizra dau lotute testu edo gidoie, matzitzako gaz, haren eusugaz beragaz, edo inkluso gaviota plataformigaz, matzitzako gudigaz, eta gero bueltan zatozaniko diskursu gizau due lotute, bermion zer aldozun egin, zer topaketen dozun, apurtzu bet, bizita batek zer suposatzen dauen hori dana azaldute. Gero, gidariz bakarrik egongo da lagunduten, ez da ongo gioi be jarraitzen biditzen dan bitzarten, ze, klaro, esfortzu fiziko bat behar da, eta orduen, ritmo bat egon behar dalakon bizitzen bertan, gero, ermitzera llegaten zaniko, ermitzen bebai dakosuna da informazioe. Orduen, igual gehizau lotute, biotopoaren, naturaren ikuspuntotik dauzen baliabidiek balorien imitzen, edo toponimize bertakua asalduten, edo ermitzien bitzikitzeizek asalduten, gauze interesgarriz eta ermitzen inguruen bebai,
Eta orduen, bebai, San Juanen kontako da zeintzuti zen arrantzaliekaz eta bermiotarrakaz lotute dauzen sinismenak eta ohitzurek. Guk gure duguna da honega zerbitzizugaz da bizitze bat San Juan ere zizati bakarri gaize politze eta listo, sino que hori lotuti Bermioko identidadigaz eta geure zeitzik guretzako San Juan dan importantie. Eta honegaz furbeta saldu du, San Juan zer dan realmente Bermiotarrantzako, ez da, beste helburu batzun hartien, ze bebai apurubete turismo jasangarri aldeko apostu ditzen du Bermioko udalatik, eta mobilidade sostenibli gitxik-gitxike sartzien juti ebe, pentsatzen du gauza importantie dela, eta kotxiek, mesedez, mesue, kotxiek itxida iguzen Bermion, itxaz ganen dekoguz parkin plaza pilue, eta jungaitze zen San Juanera zerbitzu hau erabiliz edo transporte publikoen.